klimaren beroketaren ondorioak jasanen dituzten, jasaitzen dituzten milioika jendentzat. Estatuak epe laburrean pentsatzen baitu, eta neurri konkretuak ez dituelako hartzen, gehi bat kakos bol graduetan egoiteko. Salbo berba, ondoko belaunaldien zat, gutxengo baten etekinen zerbitatzeko, iginak izanen diren sakrifizioan ondorioak jasanen dituzelarik. Salbo berba, alerta jauritzailean zat, bizia lan diren dela duela urteak abisatzen dutenak, eta hauzitegietan atxibaiten direnak, Frantses estatuak, 2 milioi pertsonek galeginako hauzi bat, inakzio klimatikoaren zat saiesten duenean. Duela hamar bat urte militanteek eta zientzialariek gure heriotzaira ematen gaituen sistema honen arazoak salatzen dituzte. Aintzindariek mezu hori pasarazteko akzio gehienetan gutxi eragiten dute. Otsailetik militanteek egiko etxeetan diren Macronen portretak kentzen dituzte, gobernuaren neuri eskasiaren abisatzeko. Militante horietatik 6 maiatzaren 28an auzituak izanen dira. Oraindik ere, gobernuak izten ditu begiak eta bere arduragabekeria erakusten du. Prefekturaren aintzinean saiatuko dugu behiz ere gobernuaren alertatzea. Baina gure hitzak ez dutelako inpakturik ukanen, isitasunaren lekoa utziko diogu. Isitasun salatzaileen honen mezu bat pasarazten entxatzeagatik, akusatuak izan diren 6 militanteei omenaldia eginen diegu. Eta gobernuaren oposizioari begira, egresistentzia aldarrikatuko dugu.